Gaurkoan kamera aurrean Iñaki Aranaga dugu gurekin, eta datozen minutuetan zehar, untxa Trikitixa eskola zer den eta zertan lan egiten duten, ezagutuko dugu. Beraz, lehenik eta behin elkarrizketarekin hasteko Iñaki, konta idazu pixka bat. Noiz eta nola sortu zen untxa Trikitixa eskola? Hauntxa Trikitixa eskola sortu zen, 89. urtean, lokala hemen daukago Irunen Anak auzoan, eta hasiera batean, nire arreba hasi zen irakasle bezala, eta nago nia ezin zen pixkatari laguntzen bai, eta jarraipena eman diogu, eta arrebak osasun arazo batzuengatik utzi behar izan du, eta ni jarraitu nun, da egia esan nire iloba laguntzen aizaite bai klaseak ematen, da bion artean ematen ditugu klaseak. Eta konta iguzu pixka bat, momentu honetan zenbat ikasle dituzue, eta pixka bat maila desberdinetako ikasleak izango dituzuela, imaginatzen dut, ezta? Momentuan ez da, ikasle kopurua zehat mehatze dela esateko, baina mordoa, bion artean klaseak ematen ditugu, eta orduan geho baitara ikasleak denetik dauz. Jende helduare egia esan azkeneko urteetan gehiago dabil, gaur egun jubilatu jendeare osasunez da sasoiz ondo dago, eta orduan denbora libre askota baitu helduak ikasten dabiltzanak, ikasleen gehiengoa gaztetxoa dira, ez? Eta, gaztetxoak eta gogoaitare hor, 16 urtetatiko eta piko urte, eta 4 urte bitarteko jendeare badabil, horre oten da, adin bat, 15-16 urte igual debeatzen daudela batxillerra pasatzeko garai hortan, ikasketekin da, zailtasuna dauzkatena igual, Trikitixa jotzeko denbora ez daukatelako, eta orduan batzuk igual usten dute, beste jarraitzen dute, eta unibertsitatea garaia doaztenean, ez? Kanpora da duen dihostelako ikastea, baina batzuk jarraitzen dute alare, eta denetik pixkatola, baina gehien bat gaztetxoa. Eta esan dezakegu, Trikitixa eta pandera jotzen ikasteko, metodo desberdinak erabiltzen dituzuela, ez da? Hoi da, metodo desberdinak erabiltzen ditugu, metodo erabiliena zenbakin bidezko, oso ulertu erresa da, baina baita ere solfeoekin, eta tartekara egiten dugu aurrez aurre, erakusten du lehen garai badian bezala. Baina erabiliena hori, zenbakiena, musika lenguaia ulertzen duenentzako eta solfeo ikasteko aukera, baina bestea da erresena, eta normalean jende asko, jende berria etortzen da, eske nik ez dut solfeorik eta irakurtzen da ez dakit, lasai, ez dago beharrik ere. Hori da, beraz esan dezakegu, Trikitixa edo baita pandero jotzen hasteko ez dela oinarrizko musika ezagutzarik berar, eta edonor animatu daiteke, ez da? Hoi da. Eta konta duzu, jada Gabonen atarian gaude, urtean zehar emanaldi desberdinak izaten dituzue, baina imaginatzen dut, Gabonei begira ere, kontzertu bereziak izango dituzuela, ez da? Gabonei begira, beti izaten dugu, agenda nahiko beti ezatea, ez? Hor, azkenian Gabonetan, egun potentia esaten da Santo Tomas egunekoa, eta Olentzeron etorrean atertze gare bai, geho ilan 24ean, Gabon egunean horre txingudi ikastolako egin ateratzen gara bai, eta baita ere ohitura esaten dugu, urtero ama Xantalen zarren egoitza juten gara jotzea ere bai, ez? Egunetan, dago baita ere erregen kabalgatan bai, eta orduan, eta bestela sortzen zaizkigun, azkeneko momentuko kompromiso mato bestere bai, ez? Baina, egun horiek nahiko, izaten, intenso, xamarrak. Jende asko nahi izategu, Santo Tomas, etorriko zinak ez, eta jende guztien nahi du Santo Tomasetan, toki dizberdin eta, Santo Tomasetan aurdan ibablazan izan jaialdi hortan parte hartzen dugu, eta orduan, goizian gure ikasleak Donostira joten diade bai, jotzea, eta, nahiko egun, bete xamarra izatea, bai. Hori da, emanaldi guzti hauek prestatzeko, hitzordu bereziak izango dituz, hau da, entxegu bereziak edo entxegu bateratuak, ez da? Hoi da. Emanaldi hauek begira egiten duguna, errepertorio base handi xamarra dakagola, baina igual, gaur egungo gazteak motibatze, eguntza, korrontzi, esnebeltza olako taldean kanta jotzea, eta orduan, saiatzea olako kantak sartzen bai, ez? Eta orduan, joi prestatzeko, egin ditugu ensaio bereziago da. Eta konta iguzu pixka bat, ze egoeratan dauden gaur egun Trikitixa taldeak, ez dakit hori komentatu duzu jende gaztea badela taldeetan, ez dakit interes berezirik alden, edo interesa jetxi den aurrek urteekin alderatuta, edo pixka bat hori Trikitixarekiko interesa oraindik gazteengan mantentzen den. Gazteengan Trikitixan interesa mantentzen da, gehien bat horreatik, ez? Gaur egun Trikitixa ustartu dalako,
talde askotan, ez? Osea, bai, leheno komentatzen izuna, da baina trikitixa dago sartuta estilo desberdinetan, ez? Osea, igual, batek, ez da, papilotes txirri dagoz, untza, korrontzi, ez da, esne beltza, osea, talde desberdin, musika estilo desberdinen barruan, uztartu dago, ez? Orduan ikaslea etortzen, Zopilotesen kanta gustatzen zait eta erakutziko diazu eta holako, orduan, gazteak entzuten duen musika trikitixa hor da ikusten hau trikitixakin jota dago, nik jo nahi nuke hori, ez? Orduan, haien normala da, ez? Eta logikoa da, gaina nire kriston posa ematen dit horrek, ez? Ikasle bat etortzea, hau jo lezaket eta. Eta aipatu dezakegu, hori, zuek ere kalean bai programa honen barruan atxikitu zaudete, gainera zuen kasuan, euskararekin lotura ere hurbila izango da, ez? Zergatik erabakitzen duten programa honetara batzea? Bai, udalan aldetikan, gonbidapena, gonbidapena eman ziguten, hor parte hartzeko plan horren barruan, eta ja urte mordoxka mazki hor sartuta gaudela, eta bai, eta adioz, gu klase emateko garaian, ikasle mato beste badao euskaraz ez dakina, eta horrek derrigorrez gazteleraz egin behar ez, baina gainontzeko izan dezakete 189 ia behatzi euskaraz iten deula, eta orduan, maite ikasle igual euskaraz erdipurdian ibiltzen baina ulertzeko da ez da karazoi, orduan euskaraz, eta gaina behaiek gurasok zate, beti euskaraz, gure jarrera beti euskaraz egin. Otxean noixe ikasi dugu, eta orduan jarrera hori da, ez. Horixe da, eta elkarrizketarekin amaitzeko Iñaki, konta iguzu pixka bat, zer helburu dauzkazue 2024 urtera begira? 2024 lehengo emanaldiak eta lehengo saioak eta mantendu, eta gaitu gola, proiektu batzuk gola, burua nola beti bueltaga genezkanakola, da orduan, aurrera ateratzeko ustez aurten, igual, Irungo herrian, aukera iguala izango dula, ez, bileratxo batzuk egin ditugu kultura sailak egin dagoela, orduan, oin ez ninjoa igual, esatea, baina, hor dazkagun proiektotxo batzuk edo praktikan jarriko ditugula, martxan jarriko diala. Irungo herriai begira, trikitixa gehi ikusi izaten kalean da, erromeritan dalako gauzetan. Primeran, zuen pausoa gertutik jarraituko ditugu, eta ekimen berri horien berri ere ematen jarraituko dugu, beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko, zuei.